Kaixo, Asier! Kaixo, Eugeni. Zemun! Ondo. Bai. Jo, ze ilusioa zukine urtean benetan. Bai. Bai, Oso ondo. zubak ezo zenbat kostatu zadak zu lokalizatzea. Bai. Hainbeste? Bai. Bai. Eta bereziki, eneki zakate baino gogoko ditut zu ezagutzeko. Bueno, hementxe gaude. Hemen gaude. Asier Oriotaga. Bai. Oriotaga zaitez, petoa, eta zagautzeko klubean entrenatzaile. Bai, hori da. Azkenengo 4 urtetan, da entrenatzaile bezala nago, Zarauzko kluben. Eta, bueno, hortxe arraunmundun saltzan, gustatzen zaigun lekun. Nola hasi zinen arraunmunduan? Arraunmundun hasi nintzani, oso gaztetatik aita arraunaria izan da, eta oraindikan jarraitzeko arraunen baita, eta beti aitai jarraitzen, estropadak ikusten, beti arraun klubeko buelta hortan ibili gara, txiki-txikitatikan, eta azkenen, igeriketan ibili nintzen lehenago, baina gero azkenen bukatu nuen arraunen. Pixkat gure familian arrauna oso garrantzitsua izan da, bai aitaz izanetikan, eta buelta hortan asko ibili gara. Bai. Zenbat denbora eman zenuk igeriketan? 2 urte. 2 urte eta erdi, horako bat, Zarautzen ibili nintzen. Horiare emango zizun oinarri moduko bat, gero arraunmunduan egoteko, ibiltzeko eta... Bai, fizikoki azkenen izan zen 13, 14, 15 urtekin, eta hor gorputza formatzen nahi da, eta igeriketan ibiltziak, nik uste lagunduko zigala, bai. Orioko klubean hasi zinen, Bai. 81. urtean. Ondo dakizu, Bai, eta urte batzuk eman zenituen jarraian, ez? Bai, 81 hasi nintzen kadete nintzala, eta 2002 arte, nintzen hor 2000 urtea istripu batekatik utzi nuen, arraunitia, baina bestela 2002 urte arte bai. Burua irakurri azo zenin oso nonekin 2000 urtean ez zenula arraunean egin, ez nekin zergatia, baina bai, istripu bat eukin nuen eta esku harrapatu nuen makina baten, eta urtegua ezin izan nuen arraunein, eta gero jarraitu nuen berriz. Jo, baina, ala ere, 8 edo 9 urte jarraian arraunean ibiltzea latza izango da, Bai, azkenen hor sartze gehanen eta laguntaldiakin eta pixkat engantzatu bitegu arraunak. Eta gero ez da erresa guztiare. Eta uste hon jendiak urte bat edo 2 uste ditu eta bueltatu ditea berriz, azkenen konturatzea arraunetik kanpore pentsatzu, gauza pila bat ingoitu, baina gero azkenen, bizitza lana ez dakiz gauza asko daude eta oso horreza berriz mundu hori zautzen baizu berriz ezartzia, ez? Zer asko engantzatzen gauz bada, lagun artiagatikan, sortzean giroagatikan, hori guzti biltzea. Zeraka lagunak agian beste kirol batek ez duena. Egon goia kirolak, hola antzeko bai da egitea arraunak asko kohesionatzen kirol talde badala, asko elkartzen kirol jarduera badala. Ze mobilen leike bakarrikan, baina normalen hemen, eta ni gehien bat ibili naiz beti, edo 8koan, edo trenerila, batela, edo treneriruan, beti jendiakin inguratuta. Eta
oso garrantzitsua da, oso bat indebiltzi arraunen gauza kondu nahi baia, eta orduan horrek eskatzeu elkartasun handia talde baten, eta komunikazio handia, eta oso giro polita sortzea beti arraunkluetan. Elkartasuna beti dago presente, ez? Bai, bat besti laguntzia, azkenen nahi bada enbarkazio bat ondo jutia, oso garrantzitsua danok itia lana, aldi beren. Hor, batema jutema da, ez zaiten ondo iruditzen, edo gaizki eramateana, beti antzematei aurrako gauzak, eta oso garrantzitsua giro hon hori eukitzia. Aiziak taldeko lana da agauna. Horrek esan nahi du kohesio bat egon behar dela. Koordinazio bat mugimenduetan, trainekoa mugitzeko garaian. Hori dena eramaten ikastean zerbait da edo berezkoa da. Ez, ikasitea, ze azkenen txikitatik aztege arraunen ikasten, eta ja talde lehen aztezea, edo lauko baten, edo batele normalen maila txikitan. Eta ja, hiru lau elkarrekin, 5, 6, jutia baia eskatzen du koordinazio handia, dana bate bat egiteko palada, eta hortaz apartekeo, nahi badezu bera ondo ibili, zaintzia ere bai, ez? Ez da zu bakarri zaindu bertzala, zure ekipoko nahi dezu baita zaintzia gauzak gero eta hobeto egiteko. Orduan eskatzeu danak alkarrekin gauza asko egitea, eta momentu asko alkarrekin pasatzea, eta orduan oso importantia da. Eta gainera, beti nabarmentzen dut gauza bat. Askotan jendearen ez jakintasuna batzuk. Traineruak ez zoazte eserita askok esaten bezala. Ez zoazte eserita. Ez. Tostan sartuta jutegea, oso finkatuta, eta azkenen ez da arraunan etxuaz, ez da gauza komodo bat, ez? Auki mugikorren izan lehike, zapatila egintzuaz, karro baten etxerita, baina treniruan adibidez, jutegan hankautzik, tostan jarrita esponja batekin, edo esponja tipoko gauza batekin, oso ondo sartuta, itxasonez mugitzeko, eskuketare asko mintzeia, azkenen ez da gauza bat badala komodua ez, zaurik iteituzu, baina, azkenen hori arraunen joku barrenen digoa, eta ja, onartuta da gau. Zerretatu zan 2000 urtean, lehen hori duzu aurrerapen txiki bat. Istripu bat eukin nula, bai, gana egiten nuen aizarna bazaleko papelera baten, eta, eskuio baten, makina baten eskua harrapatu nuen, eta, susto handia, gero susto gelditu zen, etzan gehiago jun, itxura ez daula bai markak eta da, baina, behintzat, arraunen mundua behira behintzat, ez zian, gero, afeitatu ez, normalia baten izan duetana gero, bai. Baina, urtebeteko pagoi hori behar zuen eskuak, baita zure buruak nik uste ezeteko. Osea, zein dut urteotan guazen hausnatzera pixkat gero jarraitu izateko, ez? Bai, urtegua pixkat izan zen lehenengo errekuperatu, istriputik, eta gero pixkanaka hasi nintzen arraunen ere kontua, gustatzen zitzaidanako, eta ondo etorri zitzaidan baita errekuperatzeko. Eta gero, aprobetxatu nudan, juerga batzuk iteko baita, ze azkenen hainbeste urte arraunen eta atera gabe, eta aprobetxatu nuen beste urtean inezin dian gauza egiteko. Baina, gero berriz egiten bueltatu nintzen urrengo urtean, zan nuen. Nahi betiko martxan egin. 2001 bagin urtean bueltatu zinen, gero berdinea, hori hoga, eta hor jarraitu zenuen 2 urtez
okerez banago, bai, gero Hondarribia joan arte, ez? bai, hor 2001 eta 2002 horion jarraitu nun, eta gero 2003 ba, erabaki hartu nun Hondarribia joteko. Zergatik. Ba, Mikel Zeonan, osaba, entrenatzaile bezala, Mikel Orbañanos, eta pues, 2 urte eramategea, pues, anaia bezala bizitu izan gea, eta bueno, hori joan alkarrekin egon ginen arraunen, beha Hondarrua juntzen entrenatzaile, eta nik orain jarraitu nun hori joan. Baina, bai momentu hartan, pues, eskatzen zian, eta baita nire anaia baita, bilok erabaki hartu genuen osabakin arraunitia. Ez? Gogoa genuen, behakin bueltatzeko arrauniteko, eta gaina 3 euro inoiz ez genuen inarraun, Mikelek eta nik bai, nire anaiak eta nik baita, baina 3 euro inoiz ez, eta gogoa genuen biltzeko. Bai. Zer eta sumatzeu agamlari batek klubetik klubera egindako salto horretan. Ba, erabaki hartzea egitea zen gogorra izan zen. Bai. Ze hori jo gogea, hori joan bizi ginen, urte pila bat hori joan arraunen, eta erabaki hartu genuen beste herri baten arrauniteko. Eta bai momentua, erabakitzeko momentua gogorra izan zela, baina azkenen, bueno, norbeak ikusi behar du ze gogo dakan, eta barruak ze eskatze izun, eta horrek jarraitu behar duzula nik uste, eta alde horretatik ba, nik uste erabaki egoki hartu genula, ba, Mikelekin egin nulako arraunin, eta hori izan zen erabakia. Hondarribin egon zinen, Bai, 3 urtez, okerez banago, bai, 2006 garren urte hori da, bate, bai. eta suposatzen dut esperientzia antzekoa, baina herritik kanpo Hondarribira joan beharra Bai. beste taldekide batzuk, ez? Bai, hasieran bai aldaketa handia izan zen, azkenen egunero kotxi hartu behar, beste herri batea jun, entrenatzeko, gero hasieran baita izan zen, arraroa beti horiz jantzita konpetitu izan duenun, eta halako baten berdez jantzita genen, beste herri baten izenen, baina hartu gintuzten, egia esan ni oso guztua honez beti Hondarribiko herria nola hartu gintuen ikusita, eta nola kluban bertan nola tratatu gintuzten ikusita. Alde horretatik oso guztua naiz beti Hondarribiko herrin. Jatorrak dira Hondarribitarrak, ez? Bai. Azkenen, arraunak, esan dizu, lehen hori, talde lan handia suposatzeu, eta oso giro berezia formatza taldetan, eta bilatu genuen oso talde polita, oso jende jatorra, eta oso ondo modatu ginen hango jendeakin. Asiak, zer eduki behar da kontutan nagusiki arrauna egiteko garaiak? Aurrenengoa esango nukenik oso lotua da, gauza pila bat eskatzen ditu baztertzia, oso hemen berrezu oso zentratuta arraunen, eta gauza asko aparte utzi behar dituzu, nahi dituzu gauzak ondoin. Hori lehenengoa, gogua eta behar hori, horretu. Eta gero beste aldetik, asko entrenatu behar da, oso pazientzia eduki behar da hasieran behintzat, eta entrenatu. Asko entrenatu, bai fizikoki, buru aldetik, eta dana. Bai, kirol honetan helburuak askotan ez dira norberak nahi duena betetzen ez, hor lanketa bat dago, lanketa hori esfortzu bat eskatzen du, ez? Bai. Azkenen
zu arraunen azten bazea irabazteko bakarrik oso zaila da, ez irabazi bate bakarrik iteu. Eta garbi eduki berrezuna da, esfuertzo horrek eta konpetitze horrek eta emate izun gozagarri hori, horrek epena merezi dula, ez dela bakarrikan irabaztia. Eta talde lan egotia, lagunak egitika, horretanak, ez? Azkenen arrauna ez da bakarrik txapelketeta jutia edo estropadeta jutia. Bai da, helburu bat, ze entrenatzea estropadetan eta txapelketan aldan ondo nahi biltzeko, baino gauza asko eskatzen ditu horre iristeko. Eta ondo ibili nahi bada, pazientzia berra, lan askoin, eta hori da. Eta Sekretuik. eta denbora asko kentzen du kirola da, ez? Bai, denbora asko kentzeu. Negun astean 4-5 egun entrenatzen, gero urtarriletik aurra 6, eta urte guzti arte, iraila arte 6. Orduan, egunero 3 ordu ara jun entrenatu ez dakiz. Zikitzizu, egunero 3 bat ordu dedikatzea honei. Orduan, horre ja izirentzi mazo ondia da, eta entrenamentuke ez dira xamurra gogorra dira, baina zate izutena oso konbentzituta berda eta oso guzta arraunen azteko. Eta gainera beti udako parteari begira udan da zuen denboraldik besteena, Bai, hori da, ez? Beste anak oporretan, disfrutatzen ari dianen, herriko festak, zu zaude justu murbilduta, garrantzitsunen, ez? Ligako estropadetan, txapelketetan. Baina, nik hori beti izaten nun, zu arraunen zabiltzanen, etzago gogoratzen, juegaz eta lagunak ibiliko baina zu zaude beste rollo batea, beste mundu baten zaude arrauna prestatzen, zaude beste burua kasu hortan, ez zaude pentsatzen uda ondartza juteko dala edo bestia, Eta zure zer eman dizu abagunak? Gauza asko, lehenengo gauza lagun pila bat, ezagun pila bat, jende jatorra, eta alde hortatik, arraunetik eramaten den gauzik ondienan ikusen hori izango litzakela, ez? Eta gero aparte, satisfazio pila bat baita, suerti aukiet, klub honetan garai onak harrapatu dutela, eta azkenen emaitzaldetikane ezin eizker jatu, eta alde hortatikane satisfazio ondila bai. Zein izan da zure helburu nagusiena arraun munduan? Momentukoa izatezen, ez? Azkenen, bateletan itema genu, bateletan ondo biltzia trenila, berdin, gero 8 urte batzuk ingen ditunen, zan Espainiko txapleketan, ondo biltze ginean, eta gero trenilun betikoa, ez? Iraila behira egote ginean, gero ja liga azeteaz izanen, liga behirare bai, eta eskaten baitza, izan dira helburuk, garaikok izan dira, ez? Urtero hori bai, seniortan gendenetikan, urtero irailen oso ondo ibiltzea, ez? Donostiko estropada izatezan pixkat danon helburua, ondo ibiltzekoa, eta bai. Estropadak politak dira ez da. Estropadak politak, bai. Eta bertan egotea, parteatzea, zure ekipoakin. Hori alde horretikan oso polita, ez? Beti deziatzen genden uda heltzeko eta konpetitzeko, konpetizio garaia iristeko, azkenen hortako entrenatzen zu eta negua luze eta gogorra iteaz estropada gutxi daude. Eta uda iristia beti izan, beti posgarretia, eta baina nervi joke gehiago, azkenen helburuke nahi batzen ditu lortu, estruktura gehiago iteginan dano, eta, Eta adibidez, nolakoa da kontxako bandera batean
parte hartzea. Ba, oso polita, ez? Azkenen, ni guztet, arraunen ibiltzen guztik dekela helburu, ez? Ba, egunen baten Donostiko estropadan arraun itia, gero Donostiko estropadan eman zaion kutsu berezi hori, ez? Estropaetako, osea, tostako olimpiada, ez tekize, eta ematen zaion kutsu hori. Azkenen estropa gehiago da, ez? Nik kontxakoa oso ona da, zarauskua oso ona da, txapelketak, ez nahi badaude estropa berezik beti gustagarri diana garrauniteko, eta bai berezik jenetakoa kontxa dela, eta horrek sortzen girua, zenbat jende jutean ikustea, herri danaetatik bakoitza bere kolorekin, han sortzen girua, eta bueno, hor parte hartzia, azkenen bai oso polita, urrita ateratzen zeanetikan, estropa jokatu, eta barrenean sartzen zeanetikan, ja jende pila bat, eta berezia, bai. Bai. Ni aurten joan, benetan ikustea, Bai. telebista, aurten esan nion nire abuelari joan gara Donostiko kaira. Bia ze ondo. Ba, han egile esan, pena merezi guz, giro oso polita sortzea, da gero parte zaren, bai. Oso polita. Baina, ondo bebesta gero, ez ziren zagautzea jo. Hor, Ondarribin bukatu nun 2016-en, 2017-en ezer ez nunin, nire kontua kirola nun, baino, eta gero 2018, 19 eta 20 honitzen Ondarri beko entrenatzailea. Bai, eta lehenengo urten arraunen baita inun. Nahiko justu jendiakin eta inun Ondarri ben arraun, bai. Eta gero, 3 urte horiek eta gero, zarautzea orduan junintzen. Esango jazu, Eugeni oso ezberdina da aldea, baino, nigaldetu nahi zuetako zer ezberdintasuna entrenatzaile eta arraunlaria izateko alde hori. Bueno, azkenen arraunari bezala zure eginkizuna da entrenatu, eta entrenatzaileak esateizu, ba, gaur hemen joan berrezu, gaur hola inberrezu, edo estropa ondan jokatuko duzu, edo ez jokatuko, eta entrenatzaile bezala zaudenen azkenen da bestaldekoa, ez? Zuk erabakitze duzu bakoitzan nun joan behar duen, zen horrekin, zene jokatuko duen estropa, zenek ez, eta askotan hartu behar dituzu desizioak ez dianak gustoko jende guztiantzako, baina azkenen norbait egon behar du hor aintzen eta eginkizun hori da entrenatzaileana, ez? Eta gauza asko uki behar dituzu kontutan. Entrenamentutan zenbat jende gauden, zenbat aldaketa egin, danok arraunari izateko, aldan gehiena, bloke handi bat diteko ekipon. Azkenen arraunen zaude, zentratuta, zure entrenamentu, zure ergometrua, zure uretako lana, uretan arraunen zenen, eta entrenatzailea beste ikuspegia daka, bestaldetik. Asia, baina momentu ezaionak alegia zaiak egongo ziren, ez? Bai, dudik gabe. Entrenatzaile bezala, edo arraunari bezala, bitan. Bai. Entrenatzaile bezala, zarautzen lehenengo urtia azeten genden, eta geistia tokatu hitzaigun, azkenen itzian atera nahi bezala gauzak, baina nik asko ikasi nun urte hartan baita, azkenen ikasketa bat dana, ez? Ez da bakarrikan gauza honak eta politak, arraunen bertan, gertatzea olako gauzak. Ni uste hartu behar diala naturalki baita eta ikasteko, ez? Urrengo bateako ze gauza aldatzea eskatzun, edo ez dela bakarrikan irabaztia edo irabazteatik burrukatzea, batzutan beste egoera batzutan suertatzen zehala, ez?
Eta arraunari bezala berdin, momentu latzak egon dira, noski. Ustez gauza batzuk irabaztekotan irabazi nahi izan, eta gauza berda bezala atera ez, eta baina, bueno, azkenen kirola da, eta izan deuna lehen, ez? Batek irabazteu da besteana, burrukatzen. Agaunak emango zizun kantauri ikasako kosta ezagutzeko aukera alegia bidaiatuko zenun agaunari esker lekuak ezagutuko zenitun galdetuko banizu portu bategatik ze portu datokizuela bapatean gogoa. Egile esan, ezagutu kostako herripila bat. Herripila bat. Azkenen kosta guztien jokatu ditugu estropak, eta alde horretik eta bat ezatekotan, ez da erresa. Lehenengo agogatzen zaizuna. Nahi, lehen esan dizut Zarauzko estropada berezia dela, eta beste leku bat oso polita baita arraunito gustatzen egitena, Lekeitio da baita. Ni aurten noa Lekeitioa, hau solandegi batzuta, amabosagun eta gogoa dakar, oko giroa ezagutzeko eta... Oso polita, oso herri polita eta bai. Egontan dago, guen jendeak esango du, nola ez da, egontan dago, baina, bainoa amabosagun. Eta horrek suposatzeu giroa bizitzeko aukera eguneko kotasun batean. Han bizitzia eta egunerokotasun desberdina da. Agaunak asko emango zizun, baina esiarek badauka bere bizitza agaunatik kanpo. Zer ikasi zenuen, zure bizitzak pikuta gabiale, ikasketak zer. Ikasi nuen enengo hori joko ikastolan, 8. maila arte, gero Zarautz Agunitzan Lizardi Institutora, eta gero Tolosan ikasi nuen ingenieritza, paper ingenieritza. Papeleretan lan egiteko, eta hola. Eta han egon nintzen papelera baten lanen, 2 urte, Zubialden. Baina, gero, zuk esatezuna, askotan, ez dira zu nahi duzun bezala gauzak, edo zuk pentsatzen duzun bezala gauzak, eta nire biosabek enpresa bat hartu zuen bakailua egin, Arraiana, eta zinitzen nahi egin, da azkenengo 24 urtek damazkit lanen enpresa hortan. Eta guztua? Bai. Ez gara kexatu. Baina, bakailaua bizea, izango bazan, agaia, ogoko gehan, baina ez bakailaua. Eta nola kudeatzen dezute enpresako gauzak, ze bakailaua agantzatu behar da. Niten duguna da, Islandiatik, Islas Faroe, Noruegatik ekartze dugu bakailua, bai gatzatua, bai kongelatua, eta gero guk hemen edo saltza edo datorren bezala, edo moztutze dugu eta kajetan, bakoitza bere eran, da hola. Eta gero ez zuen, egin gizunen zangoa, supermerkatuetara bainatu. Danetik, supermerkatuta gero zagarrote batzuk gero estrangerien lan deixen dite dugu, Frantzian, Italian, ezkenen, eta gure proveedore bat islandesa dana, bada gure enpresako sozio baita, eta hor gabiltza, burrukan egunero. Eta horreko lana
aurrera ematea erreza da. Lan asko inberra, azkenen nahi batzu gauzak ondo ateratzea eta gauzak ondo itia, oso gainen egon berra eta gauzak ondo inberdia, eta urte hobeoko geoteia, okerro geoteia, baina, bueno, ezin geak egatu azkenen lanen gaude, eta lana esfalteatzeare garrantzitsua da, Gero beste gauzetaz egozatu alizateko. Oso goizeko lana izango da, suposatzen batez. Egunero goizeko 6:00 ordu bita. Horrek manditen errestasuna izan da, barraun aldetik, errez moldatzia arratzaldetan. Konpaginatzeko. Hala, nekagauia, Bai, goizo jaiki behar, eta, bueno, nik nire siestatxua bintzat este barkatzen. Ze musika entzuten duzu? Pixka danetik, musika aldetik, gustatzen musika euskalduna, gero baita musika inglesa, gustatzen zait, eta nahiko bariatua, ez da hola heavy eta dana heavy, pixkat gustatzen zait Benito, gustatzen zait Ertzainak, garai bateko kortatu Delirium Tremens, gero gustatzen eskit Bruce Springsteen, Ubi, talde ezberdinak gola bai. Queen baita. I want to make baina zaletasunak ere edukiko dituzu. Edo hasiakak ez du ez egiten. Igual edo ez egiten da hemen gaude ez egiten gabe. Zaletasunak, gustatzen zait, mendin da ibiltzea gustatzen zait, oda libre dakaunen, ibiltzea jutia, gustatzen zait, lagunekin zerbait hartzia, terraza baten lasai, izketaldik eukitzea, afaritxo batzu soziaden, gero familiak ineotia baita, azkenen denbora pila bat galtzeu araunagatik eta beti baita ere, eta hori dena dikoazti lotuta familiakin, bai biltzia, bai lagunekin, hori. Eta baita ere, fugura gustatzea, errealtzalia naiz, eta baita ere anoita eta jutegea, eta, bueno, beste kirol batzuk ikustiare bai. Anoiteko atope ikusten zaituto estadioan jotako. Bai, jutegea, eta, bueno, disfrutatze dugu aldan egin da, holaxe. Negatitzen duzu horian bizitzea edo nun bizitzea? Hondarribin, bizi naiz. Hondarribin. Bai. Azkenengo 10 urtetan, Hondarribin bizi naiz. Agaunak eman zizun Hondarribia bizitzea. Bai. Aurrena arraunea jonitzen, eta gero azkenen bukatu nuen bizitzen, bai. Eta pozik. Bai, oso pozik, bai. Neketak nola ikusten duzu, zure burua suposatzen dut balorazio ona egingo duzula orain egindako ibilbideaz, ez? Bai. Menez kejatzen, azkenen indakoa hor dago, eta nik uste izin naizela kejatu, nire arraun ibilbidea eta behintzat. Eta hemenek urte batzuta zer egitea gustatuko dutzuke 5, 10 urtea agauna jarraitu utzi pinoa egin. Ez dakit, egia esan, nire 5-10 urteaz, edo 15 pentsat. Behintzat osasunez egotia eta kirola itia beti gustatzen zait, gauza bat ezpada bestia. Baina gehien bat osasun eukitzia, nahi nuke. Gero etorrikoa, gehiagi pentsatu gabe. Momentua bezitzen. Bai. Igual gaude guendikan entrenatzen, igual gaude veteranotan arraunen nire eta
oindik anarraunin ibiltzea, osea, edo zer gauza. Zagautzek bandera bat irabazi behar duen, hori gabilakat. A ber, nahi nuke, a ber, saiatuko gea, talde gaztia dakau, eta nahiko justu gaude, baina, bueno, ondo egin entrenatzen, eta nik uste, eta ber urte polit bat egiten. Aizia bukatzeko bizileak mundu edeu honetan zure kezkak izango dituzu nobela den bezala zezuk dira eroak entzen dizuten mamu horiek. Azkenen alabak eta ditut, eta nire bikotiak baita ere bere bizeme baditu, eta pixkat beraien etorkizuna, ez? Aber, nola egongo dian, nola ingo ditugun gauzak, gauetan irtetze hori, bildurrak, ez? Pixkat, emateizu errespetua hainbeste gauza entzutei da, azkenen gauza horieke, errespetua emateizuela eta bildurra. Baina, bueno, bestela, ez nuke jakingo hola. Arazo pila daude, mundu mailan pila daude, askotan teleberri jartze dezu eta bildurra emateizu, ez esatezu, nun gaude, eusein momentutan hemen zozel lertukoa. Baina, gertatzeago gaude gure herrin, gure historiakin, gure gauzakin, eta globalizatze dudana, baina baita ere oso kontutan eduki behar dugu nun gauden, eta nun digatozen, eta zein berrun. Bueno, baina, telaria joa ere, eta jokazo asko nire, nire esaten agabitzen duen tonu exageratu agatzen, mundua atazkaz betera dago, baina, askotan, beraiek adierazten dute, baina, lasaixe dago. Bai, ni uste komen izaiola jendeai pixkat bildurra sartzia, eta bildur horrekin mantentzia, ez? Alerta egotia jendia. Ezkenen dana etxizatia festa eta libre, eta orduan bai sartzei guela bildur hori, ez? Alde askotatikan. Gero norbea jakin behar dugu, noaino, nola hain. Azia, mila, baina mila esker. Bai, zuri. Oso guztu honez da, oso ondo, bai. Bilaleko diego, agur bat, gure ikuslei. Bai. Agur. Bueno, agur, ondo segi.